batezenik berrian iten delana euskalgintzan, eta iruditzen zait euskara dakigun guztik urratsoi eman behar deula, herri hau euskalduntzen laguntzeko eta batez ere jendeari gure hizkuntzara gerturatzeko, erakartzeko, eta iruditzen zait hori dela garrantzitsua, jendea animatzea eta batez ere jendeak hitzeiteko beldurroi galtzea, askotan hauei hori pasatzen zaie, baina berehala galtze dituzte lotxak eta hori, eta batez ere jendea animatu, nire aldetik hori euskeraz dakin jendeai, animatu beste jendeai gure hizkuntzara erakartzea, deskubritzea eta pausoi eman dezatela. Bueno, hemen gaude, orain dela 4 urte hasi ginen taldeka hori, astero egotea, eta Ainarari esker oso ondo gaude, berarekin, eta euskara horrela ikastea merezi du. Nik orain dela 6 urte euskaltegian hasi nintzen, eta mintza laguna ikusi nun, eta apuntatzea erabaki nun. Hemen egiten dugu eta udan juten geha batzuetan buelta bat ematea edo pintxokote bat egitea, eta horrela. Eta hemen jarraitzen dugu euskara ikasten oso ondo. Andoaingo mintza laguna. Etorri eta parte hartu.